bere webgunean 2021-2022 ikasturte honetarako. Gaur Eusko Jaurlaritzaren aurrean gaude hemen Gasteizen Hezkuntza Sailak jangelen funtzionamenduari buruz hartutako aldebakarreko erabakiak salatzeko. Joan den ikasturtean egirian geratu zen premiazkoa zela jangela publikoak arautzen dituen 2000-ko martxoaren 22-ko agindua aldatzea. Baita 2019-tik aurrera jangelen funtzionamenduari buruzko administrazio eta zerbitzuetako sailburu ordearen zirkularra ere. Lab sindikatuak askotan jakinarazi dio Jokin Bildarratzen sailari horri buruzko edozein erabaki edo aldaketa langileen ordezkariekin adostu behar duela. Ikasturte honen hasieran, Hezkuntza Sailak jangelen funtzionamenduari buruzko zirkular berri bat argitaratu zuen bere webgunean 2021-2022 ikasturte honetarako. Erabaki hori berriz ere aldebakarrekoa izan da, eta ez ditu jasotzen gure aldarrikapen asko zerbitzu hau oroar hobetzea helburu dutenak. Ratioen jaitsiera, lanaldiak gehitzea, langile gehiago kontratatzea. Hori esan da Lab Sindikatuko langileen ordezkariok Hezkuntza Sailari eskatzen diogu aldebakarreko erabakirik ez hartzeko eta negoziatzeko jangela publikoak arautzen dituen 2000-ko martxoaren 22-ko agindua eta administrazio eta zerbitzuetako sailburu ordearen zirkularra.